Egunon, arratsaldeon edo gabon, hemen gaude beste merkatuko azken orduko batekin, ze atzo gabaz lehenengo albistea edo lehenengo izena agertu zen Ingalaterratik esan zuten Realaren radarrean Igor Julio jokalaria dagoela, Igor Julio defentsa, ez, Markel? Hori da, merkatuko ja lehenengo mugimenduak jada hasi dira, eta hori, zuk aipatu duzun bezala ontsu bertan, The Express Sport aldizkariak, atzo iragarri zuen Igor Julio jokalari brasildarra, Realaren radarian dagoela, eta klaro, asko galduko dozute nordan jokalari hau. Hortarako gaude hemen, eta, pizkatxo bat gainetik azaltzeko gatoz, ez? Azteko, Sean? Ez da oso perfil ezaguna, nik ere egia esan da galdetu nuen nor da Igor Julio, baina, bueno, begira egon gara eta 27 urteko atzelari bat da. Ez da oso altua, zentrala esateko, normalean, defentsak bat larogeta bost baino gehiago izaten dute, defentsa honek, kasu honetan bat larogeta lau dauka, Brightonen jokatzen du eta jada esperientzia nahikoa izan du Europan, ez? Bera Brasildarra da, baina oso gazte heldu zen Europara, eta aurten ez du asko jokatu. Ez, guztira usto dia zela 16 partida eta 1100 minutu. Eta bere posizio hori da, zentrala da, baina baitxa ere, esker laterarian ere, behin baino gehiagotan jolastu du. Hortaz, Reala oitxuta dauan polivalentzia hortara moldatzen da, ez? Eta baitxa ere, Realaren filosofian sartzen da, ze lesio ugari izan ditu. Hortaz, aperre bairen gustokoa izango da, seguruenik. Garrantzitsua hori, lehen aipatu duzun bezala, Mateo Moretok emandako profil horretan, Premierreko defentsa horretan sartzen dalako, ez? Hori da, azkenean badakigu, Jon Kuezbak esan zuen orain dela egun batzuk, pasaden urteko agendan beste izen batzuk egon zirela, adibidez Txaloba, gaur egun Chelsean jokatzen duena, Luis Felipe ere Olaberen agendan egon zen, baina azkenean Nayef Aguerd heldu zen, ez? Orain Nayef Aguerden lagapena amaituko da, eta argi dago hor utzune bat geratzen dela, Patxekok ez du eman aurrera pauso hori, eta hori bete egin behar da. Ez dakigu Igor Julio izango den edo ez, baina perfil horretan bai sartzen da. Gainera, atzo argitaratu zuten albistean, jartze zuen bera ere irteera bilatzen ari dela. Hori da. Fiorentinan izandako esperientzia horren ondoren, Alemanian ere jokatu du, Ingalaterran orain, eta orain La Ligara heldu daiteke, baina ikusiko dugu bera dan Realak aukeratzen duena, Erik Bretosen lan berri honetan, edo ez. Hori da, batez ere azkenengo urtietan ikusi dugu adibidez Mario Hermoson kasu horretan, ez? Reala bere atzetik zegoan, jokalari bat non bi posizio klabe horietan jokatzeko gai izan. Orduan ikusiko dugu, niri gustatzen zaite, profila behintzat gainetik ikusita, beharrezkoa dan, jokalaria ikusteot, batez ere esperientzia baduelako hainbat liga ezberdinetan, eta gaurkoan ere, azken orduko albiste hau eta gero, Erik Bretos eta Sergio Franciscoren proiektu berri honetan, agian kanpoan gera daitezkeen jokalarekin gatoz, ez? Bai, zeresana emango du seguru, ez? Orain defentsatik aurreko aldera pasatuko gara, ze atzo atera zen ere Xeraldo Bekerrek Donostian geratzea erabaki duela eta geratzen zaion urtea kontratuan betetzea. Ez dakigu Sergio Franciscoren planetan sartuko den edo Erik Bretosen talde berri honetan, baina egia esan ez da espero genuen denboraldia izan Xeraldo Bekerrentzat. Gainera, egin nion elkarrizketan pasa denudan 15 gol sartuko zituela esan zuen, eta ez dakit zenbat sartu dituen, baina ez da hurbildu. Hiru gol eta Hiru hiru gol, asistentzia, uste dut izan diala, bai. zenbaki nahiko kaskarrak dira, eta bera orain oso gustora dago Donostian, atzo argitaratu zuten bere familiare oso gustora dagoela, eta berak geratu nahi duela. Baina hemen, claro, asko baldintzatzen du ere kuborekin zer gertatzen den, Hori realak da. ze profil bilatzen dituen bandarako, eta, claro, ez dakigu zer gertatuko den, ez? Bai, batez ere proiektu berri honetan nik uste, eta suposatzeot, jokalari gazteek izango dutela protagonismo handixaua. Hortaz, norbait kanporatzen badu Reala, nik uste Bekerrek papelet asko dituela, ez? Gero, hurrengoa, bigarren jokalaria, Traore, 33 urte, eta, jakin genuen oindala gitxi bere kontratua urte batez luzatuko zuela. Claro, kasu honetan ikuste eta beharrezkoa dela, Traoreren kasuan jarraitzia, ze nik uste
bai Ruperentzat eta baitxa Aranbururentzat, bueno, oso ona izango dela esperientzia handiko eta internazionala izan dan jokalari bat izatea aurrean. Bai, hau kasu nahiko konplexua da, ze azkenean bi jokalari dituzu betik datozenak, kasu honetan Aranburuk ja nahikoa jokatu du, baina Ruperezek oraindik ez ditu aukera gehierik izan, baina, claro, gero atera zen ere, Paris FC taldeak nahi zuela bere fitxaketa, bueno, urte bakarra geratzen zaio, gainera luzatu egin du, zuk aipatu duzun moduan, eta kasu konplexua da, ze hemen beste jokalari bat ere sartuta ikusi daiteke, ez dakit, Erdizan. ekaitz honetan, ez? Aritze Lustondo. Aritze Lustondori ere urte bakarra geratzen zaio, Aritze Lustondok zentral moduan jokatu da urten, baina badakigu eskuminetik ere jokatu alduela, eta hor, Hori da. overbooking bat ematen da, bi jokalariei urte bete geratzen zaie, eta gero beste bat dago, Álvaro Odriozola, oraindik kontratu luzea duela, baina ez duela jokatzen, eta orduan kasu konplexua da, Hori da, kasu honetan, Traoren kasuan ointxe, ba, bueno, Beker bezala etxian daola dirudi, ez? Ze ikusi dugu ere azken aldixan, bueno, umia eukizuanian semia, Ander izena jarri diola bigarren izen bezala, orduan, claro, sentimendua realarantz hor dau. Gero Aranburu barkatu, Aritze Lustondoren kasuan, ba, bueno, mina, niri behintzat pertsonalki, ba, mina sentiarazten dit, ez, azkenian urte askotan, Realeko elastika janzten egondan pertsona bat izan da, dana eman du kluban gaitxik, baina badirudi bi ate horiek, bai zentralan postuan eta bai eskuin lateral horretan, ba, lekurik gabe geratzen ari dela. Claro, bai esan. Ez, izen hauek aipatzeak ez du esan nahi bat batean beraien kontratua amaituko dela eta Realak bota Hori egingo da, dituela, baizik eta agian liburu berri honetan ja ez daukatela lekurik eta horrelako hori da. jendeak bai utzi behar duela pausua ez alde batera ematea eta bueno, beste jende bati sartzen ustea. Bai, horra, etxik orduan ez dakit zela amaitzuko duan, baina nik uste aste hauetan ja jakingo dugula, batez ere ba, aurre denboraldi hori prestatzen ikusiko ditugulako ez, zein jokalari geratuko dian kanpo eta zein barruan. Orduan ez dakit Hori zer da. gehiago kasu nahi aipatzeko. Ez nik azkenik esateko jokalari hauek garrantzi handia dutela aldagelan, azkenean veteranoak direnak dira eta pixu hori daukate oso gaztea den aldagela baten, baina balantzan jarri behar da beraien maila futbolistikoa Hori da. eta beraien garrantzia hortik haratago. Orduan, bueno, ikusiko dugu nola doan asuntoa, Igor Juliorena, aber gehiagora joaten den edo hemen geratzen den, aipatutako izen bat bezala, eta bueno, ikusiko dugu, ez? Hori da. Egongo gera aste hauetan, ba, bueno, grabatzeko prestea azken orduko oso ze ateratzen den ala ez, hor pegauta egongo gera lan itzen. Orduan, ba, bueno, animatzen dizuegu hemendik arpidetzera, ze atzo ikusi genuen eta milatik oso gertu gaude. Osea, eskerrik asko denei benetan. Eta, bueno, ea udako helburu hori jartzen dugu eta lortzera iristen geran, ez? Hori da, ea 1000 arpidetutara iristen geran, orduan ikusiko dugu elkar. Hori da.